Pandemiak ezarritako geldialdiaren ostean, 3 urte geroago milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larunbatean sare herritarrak deituta etxera bidea gertu goiburupean. Euskal presoen urruntzea amaitzear dagoela, manifestariek eskatu zuten presoei esartzen zaien salbuespen politika bertan behera uzteko eta horiek etxeratzeko bidean jartzen ari diren oztopoak kentzeko. Horrela, Euskal preso ieslari eta deportatuen kontrako salbuespenezko politika osatzen duten horma guztiak eraistea izan zuen muga mobilizazioak. Sakabanaketaren horma bat botata, hurrengoi ere aurre egiteko herri gogoa dagoela erakutsi zen Bilbon eta beraz, urte hasierarekin abiatu da azken fasea izan daitekeena indarkerien biktimei justizia, erreparazioa eta aitortza bermatzearekin batera preso ieslari eta deportatu guztien eskubide guztiak aitortu arte iraungo duen ziklo itxaropentsua. Hain zuzen ere, Ignacio Oiarzabal, sareko bozeramailea. Egia esan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, bai goizean ere bai Euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin oso pozik. Ikusi zen azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela, han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiarengatik eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako eta horrek ere azken urteetan egindako lan handi bati esker ere momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zigula. Gabon, laster helduko diogu gai horri, bestalde Eusko Jaurlaritzak datorren udarako onartu nahi du energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala, baina prozesu administratibo luzea gainditzeko mugarri desente ditu aurretik erakundeak zuzenketak egiten ari zaizkio planaren aurrerapen txostenari. Plangintza beraz aldatzen ari da eta aldatuko da oraindik azkenik onartu arte. Oraingoz, ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak online duen dokumentuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko. Planoetako kokaleku gehienak mendiguneak dira eta horien artean ez daude dagoeneko eraikita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Jaurlaritzaren helburua da 2030erako potentzia eolikoa 5 bider handitzea. Bilta Garbi erakundeak mezu argia zabaldu du hondakinen bilketei dagokionez. Sinpleagoa izango da birziklatzea, ez baita jakin beharko zein plastiko edo paper bota daitezken edukiontzi horira, dena hartuko baita bertan, metalarekin batera. Hondakinen arteko sailkapena sustatzeko asmo berean, kaleetan eta lorategietan hondakin birziklagarriak botatzeko zakarrontzi horiak ezarri dituzte eta hiri erdiguneetan kalean uzten ziren plastiko poltsak ordezkatzeko etxeko zarama lurazpiko edukiontzietan bota ahal izango da. Bai, aldaketa nagusi bat da, beraz estalki gehiago ezartzen alko ditugu. Nahi du etxeko estalki guziak, plastikozkoak, metalezkoak eta kartoinezkoak ezartzalko dira. Nahi du konkretuki zure jaurta potea ere zikinuntzi hori hortan sartzen alko duzula. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, COVID-arekin kulturan pausa bat ezarri eta maskaraden egutegia antzaldatu ondotik, bueltan da maskarada sasoia. Urtarrilaren 15ean izango da lehena Maule Lestarreko plazan ikusi. Bienvenue chez les Stiftes et Cauchy. Exactement. Un repas qui sonne charmant. Oh, et Kultur arloan ertzainak taldeak agur esan die betiko agertokiei pasaden ostiral gauean Gasteizen.
Nazioartera salto, Brasilgo poliziak 1200 lagun inguru atxilotu ditu kanpamentu bolsonarista desegiteko operazioan. Brasilgo presidente Jair Bolsonaroren aldeko milaka jarraitzaile ultraeskuindarrek herrialdeko kongresuaren presidentetzaren eta auzitegi gorenaren egoitzak hartu eta biharamunean organo nagusi horrek herrialdeko armadari agindu dio 24 orduko epean lurralde nazionalean dauden kanpamentu bolsonarista guztiak desegiteko. Alexandre de Moraes magistratuak nabarmendu duenez, ezerk ez du justifikatzen agintari zibilek eta militarrek finantzatutako terroristen kanpamentuak egotea, erabat modu subertsiboan eta konstituzioa inola ere errespetatu gabe. Halaber, epailea koartarazi du justiziaren esku utziko dituela indar armatuetako komandanteak eta goi kargudunak polizia eta defentsa ministerioa baldin eta kanpaleku horiek kentzen ez badituzte. Atzo eratutako zurrunbiloa ikusita, Brasiliako segurtasun eremuan eskuartzeko dekretua onartu du Lulak, datorren urtarrilaren 31 arte. Bere aldetik, Bolsonarok uko egin die Brasilgo presidentearen frogarik gabeko akusazioei. Asteburutik datorkigun argazkiari helduta, pandemiak ezarritako parentesiaren ostean, 3 urte geroago milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larunbatean ostera ere sare herritarrak deituta etxera bidea gertu goiburupean. Adi iragan ekimenaren balorazioari. Urtero legez, bertan izan zen 11 telebista ere saio berezia osatzeko. Beraz, berreskura dezagun jarraian zati txikitxo bat. Laburpena 11.eu satarian duzue ikusgai. Eta kita bertzen izango da emaitza. Bai, lehen konponketak lortu eta ezakit jai ezberdin bat egitea, bai. Bai, ja bultzakada, azken bultzakada eta libre, bai. Gaur lehen baino gehiago, porque leheno danak garbi izan, da gaur zikinen jokatzen deuta. Ez eskualdu, bai, eskualdu nahi, eskualdu erjamaitze detena eta defenditu imierdetena. Bai. Saiatzen gara urtero etortzen, bai. Bai, kaleko indarra zateako ditulako soilik. Orain arte ongea fase batean non presok ekartzeko Euskal Herriko kartzelatara eta ja urrungo pausua izan behar dutenak etxea ekartzea. Bai, egun normalean honetara saiatzen gara etortzen, bai. Oraindik tamalez bai behar dela, bai. Gauza bere onera ekartzeko eta bengoz hori bukatzeko egoera honekin, bai. Preso asko Euskal Herria etorri egin diela, guztiak ez, baino asko da, eta hori ere ospatu egin behar da. Oso polita da, beti borrokan gaudela, baino gauza polita baita ospatu behar da daude. Euskal Herrira, eta geratzen diana Euskal Herrira. Eta presoaetan daudenak etzera, mesedez da favore.
Gainera, Inazio Jarzabal, sareko bozeramailea elkarrizketatu dugu, sarek deitutako mobilizazioaren biharamunean. Oyarzabalek manifestazioaren balorazioa positiboa egin du eta nabarmendu du oso pozik daudela larunbat goizean Euskalduna Jauregian zein arratsaldean Bilboko kaleetan emandako irudiarekin. Oso positiboa. Egia da hori, pandemia garaiko 2 urteko geldialdi ez, baina Bilbora bueltatzeko aukera hori eduki dugula, eta egia esan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, bai goizean ere bai Euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin oso pozik, ikusi zen azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela, han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiarengatik eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako eta horrek ere azken urteetan egindako lan handi bati esker ere momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zigula. Hain zuzen adierazi du larun batean erakutsitako ikur berriak adierazi nahi duela presoek lege arruntaren bidez etxerako bidea normaltasunez egin behar dutela, inolako oztoporik gabe eta salbuespeneko neurri horiek bertan behera geldituta gainontzeko preso guztiak bezala. Salatu du Audientzia Nazionaleko fiskalaren jarrerak ordea hori eragotzi nahi duela. Guk uste dugu egoerak moldaketa bat eskatzen zuela, hainbeste urtetan erabili den ikur horren moldaketa bat beharrezkoa zela, egoerak eskatzen zuelako, azkenean 34 urte luze eta gero ia denak Euskal Herrian dauzkagulako, eta garbi daukagu Euskal Herrian egotetikan etxeratze prozesua eman behar dela, eta etxeratze prozesu hori bultzatu beharra degula, hor bide bat egin behar da, eta azkenean ikur berriak horrekin ere jokatu du, geziek erakusten duten bidearekin, eta azkenean ikur berri horrek esan nahi duna da, etxeratze prozesu hori bururaino bete behar dela, denon artean bultzatu behar degula eta eraman behar dela, eta azkenean Euskal Herrian egon baina salbuespen neurri batzuen baitan daudela Euskal Herrian, eta beraz, salbuespen neurri guzti horiek eta salbuespen legedi hori bertan bera geratu behar dela, eta lege arruntaren bitartez, eta gradu progresioen ibilbidearen bitartez, etxerako bide hori normaltasunez eman behar dela. Hori da, azkeneko hilabeteetan ikusi dana da, eskumenak Gasteizen egon da eta Eusko Jaurlaritzak izan da, 3. gradu horiek ematen dituzten espetxe zuzendaritzek, aldekotasun informeak egin dituztela eta baieztatu direla Eusko Jaurlaritzatik, baina gero Entzutegi Nazionalaren fiskaliak 3. gradu horiek ez hasiera, baina bai azkenengo guztietan sistematikoki errekurritzeko joera eukidula, eta hor garbi daukagu badagoela Madril edo, estatutikan badagoela ideologia eta jarrera zehatz batzuk etengabe konponbidearen, elkarbizitzaren eta bakearen norabidean dijoazen pauso guztiak oztopatu eta trabatu nahi dituztenak, eta momentu honetan, Entzutegi Nazionaleko Fiskaliaren jarrera hori da, oztopo nagusi bat, eman diraia da, erregresio batzuk, eta ikusi dugu gainera, azken asteetan ere berria agertu zelako, sententzia edo errekursoaren epaia ateratzean baino, errekursoa indarrean jartzean, kartzelara bueltatzeko eta 2. gradura bueltatzeko eskaera eta aukera hori, Guk alarma guztiak piztuta dauzkagu gaiarekin, iruditzen zaigulako, bai demokraziarentzat eta bai justiziarentzat, izugarrizko atzera pauso bat dela, horrelakoak ematea, azkenean ezohiko eskabide eta ezohiko neurri batzuengatik. Azkenean, harturak dauzkatenen interpretazio batzuetan geratzen baita egiten ari den ibilbide hori edo mandako informe horiek ondo dauden, ez dauden, eta hori ibiltzen dago erabat mendekoan eta gorrotoan oinarrituta dagoen jarrera bat dela eta ez dijoaz dela bat legeak dioenarekin.
Eta gai zaltatuta aipatu dugu lerroburuetan ere. Energia berriztagarriei heldu zentral eolikoak egiteko 33 gune proposatu dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eremu gehienak mendian daude, baina natur babesguneak salbuetsi dituzte instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den, proposatutako kokaleku asko babesguneetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Udane Arbeok azalduko digu. 2023 hasi berritan, energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Bestalde, hondakinen harira, birziklapenaren garapena ahalbidetzen duten aldaketak izan dira Ipar Euskal Herrian igaro den urtarrilaren lehenean. Bereziki plastikoari dagokio edapena, sakarrontzitik birziklapenaren edukiontzira doazenen kopurua handitzen baita. Urte berriarekin batera Lapurdi, Nafarroa Beherean eta Zuberoan birziklapenaren garapena ahalbidetzeko hainbat aldaketa egin dituzte. Aurrerantzean errazagoa izango da birziklatzea iparraldean. Agindu berriarekin plastikozko, metalezko edo kartoizko estalkiak eta paper guztiak ontzi horian utzi beharko dira. Egan nahi du etxeko estalki guziak, plastikozkoak, metalezkoak eta kartoinezkoak ezartzalko dira. Egan nahi du konkretuki zure jaurta potea ere zikin untzi hori horretan sartzalko duzula. Kaleetan eta lorategietan hondakin birziklagarriak botatzeko zakarrontzi horiak ezarri dituzte, eta hiri erdiguneetan kaleetan uzten ziren plastiko poltsak ordezkatzeko etxeko zaborra lurrazpiko edukiontzietan bota ahal izango da. Izan ere birziklagarriak sartzeko banakako edukiontzi berriak banatu dituzte, horrela ez dira poltsen barruan sartu beharko edukiontzira botatzeko. Poltsa transparenterik ez da gehiago izanen. Biltagarbik eta horren partaide diren Euskal Elkargoa eta Biarnoko Latxetako Herri Elkargoak trantsizio ekologikoaren alde urrats berri bat egin dute hondakin tratamendurako eraberritze honekin, eta horretarako 30 milioi euroko inbertsioa egin dute. Birziklagarrien kopurua handitza da helburua. Joanen urteko datua da 93 kilo biztan leka birziklatzen zirela. Pertsonako urteko 93 kilogramotik 100 kilogramora pasatu nahi dute 2024ako. Birziklatzera bota zitezkeen plastikozko ontzien kopura murriztua zen orain arte. Baina orain lehen ez bezala jogur poteak, patata frejitu motako poltsak edo beirazko poteen tapak bota daitezke besteak beste. Urrats berri honekin hondakinen kopurua txikitzarekin batera botatzen denaren parte handiago bat balioztatzea edo berrerabiltza da xedea.
Lan gatazketara salto, Bizkaibuseko langileek mobilizazioak egin dituzte goiz honetan Bilbon hitzarmenduin baten alde. Zehazki, ezkerraldea mehatzaldeko bus eta Bektalia enkarterri Bizkaibuseko langileak atera dira kalera. Aipatu enpresetako beharginek 24 orduko lanuzteari ekin diote goizaldean. Ezkerraldea mehatzaldeko bus enpresa batzordeko presidente Juan Carlos Gonzálezek ziurtatu du ehunekoa ari dela izaten grebaren jarraipena. Hala ere, adierazi du biharko mahai negoziatzaileari begira ez dutela itxaropen handirik. Gauzak horrela, 12 greba egun dituzte 2023ko lehen hiruhilekorako, lehenengoa astelehen honetakoa eta besteak urtarrilaren 19an, 25an eta 31an egingo dituzte. Otsailerako ere 4 greba egun deitu dituzte eta beste 4 martxorako. Espero zen moduan, Bizkaiko metalgintzak lan hitzarmen gabe hasi du urtea. Lan gatazkaren korapiloa bere horretan da, apika are gehiago estutu da. Izan ere, bihar asteartearekin 6 langilek deklaratuko dute epailearen aurrean Bizkaiko metalgintza sektorearen lan itunaren negoziazioen arira. Iaz egindako protestetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Aiara Durretak azalduko digu. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapiloa ez da azkatu, hitzarmena berritu barik hasi dute urtea sektoreko 56.000 langileek. Asteartean gainera beste 6 langilek deklaratuko dute epailearen aurrean, Bizkaiko metalgintzako sektorearen lan itunaren negoziazioen arira, iaz egindako protestetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Bada, Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek protestak deitu dituzte auzipetuei elkartasuna adierazteko. Bizkaiko metalgintzako itunaren auzia urtebete luzatu da eta tarte horretan 11 greba egun egin dituzte. Gabonen atarian bildu zen azkenekoz negoziazio mailan, hau da patronala, LAB, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuak, baina ez zuten adostasunik lortu. Azken bilerara FEMek ez zuen proposamen berrik eraman, LAB, Comisiones Obreras eta UGTek berriz bai. 4 urterako 17,5ko soldata igoera bateratua eta hitzarmenaren indarraldiko KPI bateratua hori baino handiagoa balitz, haren arabera eguneratuko litzateke 2026an. Horrez gain sindikatuek eskatu dute aldi baterako lan enpresen erabilera 3 hilabetera mugatzea eta enpresek ezin zurgatzea gutxieneko bermeko soldaten eguneraketa. Patronaren ustez baina eskaintza hori onartezina da. FEMen azken proposamenekoa baino 3,5 puntuko igoera handiagoa dakarrelako. Egoera horrela, elak beraldetik mobilizazioak gogortu behar direla deritzo, eta horregatik greba mugagabearen alde egiten du. Edo nola ere ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek. Azken batean hitzarmeneko korapiloa are gehiago estutu da. Hori bai, modu batean ala bestean sindikatuek argi dute borrokan eta mobilizatzen jarraituko dutela. LAB sindikatuak ezinbestekotzat jo du gutxieneko soldata 1.400 eurora igotzea. Igor Arroyo LABeko koordinatzaile nagusiak neurriak eskatu dizkie erakunde inflazioaren gorakadak eragindako pobretzeari aurre egiteko. Aurreratu duenez, lehen seilekoan gutxienez 30 sektoretan egongo dira gatazkak eta ikusi beharko da zenbat iritsiko diren grebara. Gutxieneko bati buruz hitz egiten ari gara. Guk aurreikusten ditugu 30 sektoretan, 30 sektore desberdinetan egongo direla grebak edota mobilizazioak lehen seileko honetan.
2023aren hasieran, Niko Kuenka ekonomilariarekin aztertu dugu urteak dakarrena alor ekonomikoan, Hego Euskal Herrian bezaren jaitsierak izan duen eraginaz eta kontsumo ohituretan ematen ari diren aldaketak batetik, eta nazioarteko diru funtsaren ohartarazpena bestetik. Ikus dezagun Leire Regadas lankidearekin izandako elkarrizketa. Urte berriarekin batera, Hego Euskal Herrian indarrean jarri den neurrietako bat izan da oinarrizko produktuen beza kentzearena. Nolako eragina izaten ari du neurri honek? Neurria bikoitza izan da, alde batetik tasa supermurriztua zeukaten produktuei, uneko lauko tasa ordaintzen zuten edo zergatzen zuen tasa hori uneko lautik uneko 0ra jaitsi du Espainiako gobernuak, eta murriztua uneko 10tik 5ra jaitsi du, baina kasu honetan 2 produktutan baino ez, olioa eta pastan, ezta? Eta hori somatzen ari da. Berez, lagungarria izan beharko luke neurri horrek familien eguneroko erosketetan, kontua da urte berriarekin batera sartu dela indarrean neurri hori, eta supermerkatu asko denda askok probesten dute, aprobetxatzen dute urte berria prezioak igotzeko. Orduan zalantza dago ze puntura daño eragingarria izango den, edo eraginkorra izango dena, ez da, egun hauetan ikusi izan ditugu hainbat zalantza, hainbat kezka, eta baita ere, hainbat supermerkatuk ez dituela, ez dituztela tasak murriztu, edo ez dituztela prezioak murriztu, eta bezaen aurrezki hori, euren mozkinerako erabi dutela. Beraz, printzipioz lagungarria bai, baina egia da supermerkatu guztietan ez dela igertzen ari. Eta beste datu bat ere badago, ez da, bezaren jaitziera hau ez dela produktu guztientzako, eta esaterako haragiaren eta arrainaren kontsumoa uneko 15 jaitzi dela azken urtean ere, ez dakit ere lotura zuzenik edo ote duen honek? Bai, zalantza barik. Nik justo haragiaren kasuan, hor bi ñabardura ingo dituzke, alde batetik ez dugu aztu behar, kontzientzia ekologikoa dela eta ez dela, murrizten ari dela haragia, eta batez ere haragi gorria bezala ezagutzen den horren konsumoa, hor badago duela pare bat hilabete ezagutu genuen txosten bat, Europa mailan egindako txosten bat, zelan Estatu Espainiarran azterako, biztanleen edo kontsumitzaileen uneko 58 erabaki dutela haragi gorri gutxiago kontsumitzea, uneko 24 zuzenean erabaki dutela haragi gorria kontsumitzeari uztea. Horrek badauka eragina, baina zalantza barik, kasu honetan inflazioarekin lotuko nukeare gehiago. Ez da, azken batean, inflazioa konparatzen baldin badugu, 2022ko inflazioa eta 2021ko inflazioa abenduko datua behintzat, ikusiko dugu zelan 2021ko abenduan inflazioa altua izan zala, baina inflazioa eragin zuela batez ere energiak eta garraioak eta etxe bizitzak, eta 2022ko abenduan inflazioaren gorakada hori elikagaiek egin dutela. Ez da, gitxi gora bera, bataz beste, elikagaien prezioa uneko 15 igo dala. Badira batzuk, azukrea edo olioa are gehiago direnak, baina horrekin notuko nuke. Zer gertatzen ari da, jendea kontsumo osturak aldatzen hasi dela, ez da? Elikagaien konsumoak uneko 9 egin du bera, baina batez ere egin dau bera, haragian, arrainan zuk aipatu bezala, beste batzuetan pasta merkeagoa dela, hor bakarrik uneko 1,4 jaitsi da, ez da? Baina freskoetan, barazkietan, haragian, arrainan, produktu kongelatuetan ere, izoztuetan ere, izugarri jaitsi da, izozteak ere argindar konsumoa handia eskatzen duelako, ez da? Beraz, nik bai lotuko nuke egia da kontzientzia ekologikoak ere zertxobait eragin duela, baina batez ere prezioen gorakadarekin. Azken batean, jendeak egunero jan behar du, eta nahiago du, merkeagoa diren produktu horiek, pasta aztarako kontsumitzea haragia eta arraina baino. Eta kontsumo ohiturak izpide ere, produktu berez osatutako erosketaren zazkia asko aldatu daitekela argi dago, ez markako produktuak edo eta marka txurikoak hautatzen baldin badira, ez dakit honekin ere ikusi den aldaketa bat azken hilabeteotan. Bai, zalantza barik, eta azkenengo astetan hainbat kateetako jendearekin hitz egiteko aukera izan dugu, hori azpimarratzen digute zuzenean marka zeurriaren aldeko apostua izugarri handitu dela, hazkundea oso handia izan dela, eta bada beste faktore bat ere, gero ez da garrantzi gehiago hartzen dela, eta erosketa egitera goazenean, supermerkatuetara goazenean, segituan amaituko duguna. Gero eta gehiago jendea begiratzen dau, gainera ez dugu behar indarrean sartu dela produktuak ez galtzeko lege hori, iraungitzea eta gertu daukaten produktu horietan ja legeak behar duta, eta supermerkatuek ere horrela erabaki dutelako, ari dira ofertak egiten. Orduan, iraungitzear dauden produktu horien konsumoa asko handitu da. Badira etxe batzuk, supermerkatu batzuk, uneko 40, uneko 30ko deskontua eskaintzen dutela, eta tira, uneko 30ko edo uneko 40ko deskontua
somatzen da azkenengo faktura hori heltzen denean, ezta? Orduan, bai, marka zuriaren aldeko apustua eta baita ere iraungitzear dauden produktuen aldeko apustua asko egin du gora, modu hortan tiketa erosketaren gastu hori murrizteko. Duda barik 2022 urtea izan da inflazioaren urtea, eta dena den eta urte berriarekin batera FMIak ere ohartarazpen bat egin du 2022 baino konplikatuagoa izango dela aurtengoa. Ez dakit zen nolako aurreikuspenak dauden? Bai, Jorginak nazioarteko diru funtsaren zuzendariak Jorginak berak egindako adierazpena dira, aurreikuspena dira, egia da, urtean zehar, bizpahirutan aldatu dituela nazioarteko diru funtsak aurreikuspen horiek. Azkenengo aurreikuspena zen 2022ko munduko ekonomiak 3,2 egingo zuela gora eta datorren urtean zertxobait gutxiago, baina esan berri du, hemetik pare bat astera, Suitzan egiten den Davoseko foro hortan egingo den bileran nazioarteko diru funtsak egingo dituela aurreikuspen berriak, baina zantzu batzuk dagoeneko azpimarratu ditu, ez da, iragarri ditu, eta dela mundu mailako 3 ekonomia nagusiak, Estatu Batuak, Europar Batasuna eta Txinak ere, moteltze bat somatuko dutela, batez ere kezka azaltzen dau Txinarekiko, Txinak azkenengo 40 urtetan lehenengo aldiz, Txinak izango duen hazkunde ekonomikoa izango da mundukoa baino txikiagoa. Egia da, Txinak 2022an COVID-ari, pandemiari aurre egiteko oso neurri zorratzak ezarri dituela eta horrekoren produkzioa izugarri kaltetu duela. Horrek sortzen dau kostua datorren urteari begira, ia zer gertatzen den pandemiaren bilakaerarekin Txinan, ia horrek zer suposatu dezaken, ia horrek behin pandemia garaituta Txina berriro bere konsumo mailara, aurrek pandemiaren urtetako konsumo mailara iristen baldin bada, ia horrek hornidurak ateetan arazoak sortu ditzazkeala ez. Horrek sortzen dukezka, Europari begira, horre azpimarratzen dau, badagazola herrialde batzuk, tartean Frantzia eta Espainia, hazkunde txikia izango dutena, baina hazkunde positiboa, eta beste batzuk kasu honetan batez ere Rusia eta Ukrainen arteko gerrak gertuen edo bortitzen eragiten dien herria, batez ere hornidura energetikoa direla eta ez direla, horiek okerrago pasatuko dutela, egongo dira Europan herrialde batzuk atzeraldian sartu daitezkenak, eta beste batzuk hazingo dutenak, Frantzia eta Espainia tartean nahiz eta hazkunde txikia izan. Baina esan bezala, egunez egun aldatzen diren aurreikuspena dira, eta aurrengo aurreikuspenak emetik pare bat astera Davoseko foro hortan emango ditu. Gizarte arloan berriz, Gasteiz hegoaldeko trafiko arazoak konpontzeko obrak hasi dira Tanis Agirrebengoa kalean. Bihar, urtarrilaren 10ean, errepide horretako errei bat itxiko dute, Maite Zúñiga kalearekin lotzen den erreia. Urte luzez, herritarrek egindako salaketak eta gero iritsi dira aldatze lanak. Nerea Garzia. Gasteizen obrak urte berriko protagonistak izango dira. Tanis Agirrebengoa kalea itziko dute trafiko arazoak konpontzeko. Zenbat afekzio izango ditu izan ere, hirira sartzeko sarrera batekin lotuta dago. Urte berriko protagonistak obrak izango dira Gasteizen, izan ere hiriburuko trafiko arazoa konpontzea, tranbiaren lotura zabaltzea eta espaloiak handitzea dira obren horien helburuak. Aurrera eramango den lehena Tanis Agirrebengoa kalean izango da. Hiriko hegoaldean kokatzen den errepidea da eta bertan trafiko arazo handienak izaten dira. Izan ere, N102 sarrerarekin lotura du. Hasteko Maite Zúñiga kalera norabidea duen erreia moztuko da, eta 2 ordezko bideak eskainiko dira, alde batetik San Prudentzio etorbidea eta beste aldetik Gaztelatea kalea. Ekialderako norabidean erreiek bere horretan jarraituko dute. Yo pienso que está bien porque 2 carriles muy bien para limpiar un poco el tráfico y bien. Yo creo que viene muy bien porque aquí hay mucha circulación y claro, a 2 carriles pues la gente más limpio. Pues me parece bien, todo lo que sea para bien de la ciudad y para descongestionar ciertas zonas me parece de maravilla. Eso es lo que tienen que hacer con otras calles también. Comunica con la zona de Adurza y toda esa zona y suele haber mucho tráfico en general por toda esta zona. Entonces yo creo que ya es hora que se pongan las pilas y que hagan una obra de estas. Bueno, por la parte de Santa Lucía también y bueno, yo creo que los extrarradios también, la zona de Sansomendi, por ahí también hay bastante tráfico. Pero bueno, yo creo que la zona más congestionada yo pienso que suele ser esta, donde se junta toda la zona industrial de Uritiasolo con aquí la zona para juntarse con Jundiz y yo creo que son 2 zonas de bastante tráfico.
Aurre ikusita dago obrak martxoaren 10 arte ez amaitzea, aldi berean Zumakadi kalean ere obrak hasiko dituzte eta behi autobusaren geltokia ez da erabilgarri egongo. Abenduaren 28an Donostia ospitaleko 3 medikuk hitza hartu zuten agerraldi batean, azaltzeko zertan den hilaren hasieran Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan, Osakidetzarekin dituzten desadostasunak tarteko sortu den krisia. 5 eskari dituztela jakinarazi zuten eta aurrez urratua zuten protesta bideari atxikita, astelehenero elkarretaratzeak egingo dituztela Donostia ospitaleko atarian horiek aldarrikatzeko. Gaur goizean ere berritu dute irudia, goizeko 8:04 aldera dozenaka profesional batu dira erietxeko atean eta minutu batzuen buruan txalo zaparrada batekin amaitu dute protesta. Ez dute azalpenik egin nahi izan, kontzentrazioaren ostean aldarriek lehengoan dirautela esan dute eta horietan aurrerabideak izatea espero dutela. Gaur ez dute batzarrik egingo langileak. Osakidetzako buruekin berriz, hilaren 18an dute urrengo bilera, batzar batean elkartuko dira esiko langile kritikoak beren aldarriak bideratzen. Batzarrean gehienak medikuak diren arren, beste langile taldeetako ordezkariak ere badirela esan dute eta onartu dute aparteko oihartzuna hartu dutela Donostia ospitaleko zerbitzu buruek, Osakidetzari egindako hainbat kritikak, baina batzarra zabalagoa dela esan dute eta horrez gain ere irekia. Osasunarekin lotuta ere, gizartearen erronka nagusienen artean dugu pertsonen zaintzarena. Testuinguru horretan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du, bakardade ez aukeratuari aurre egiteko xedearekin. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta orduan bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretzelan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da, prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da, adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren, orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatea arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen hildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu inda, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak lehen ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ez hautatua. Bakardade ez hautatua bizitza osoan zehar eta edozein altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura beratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ez hautatua bizi dugun momenturen bat, baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta.
Orduan, bakardade hautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik, ez? Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ez hautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek ezkatzen bagaitu, sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu, ez? Bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Gai aldatuta abenduan soilik 11 emakume izan ziren gizonen eskuetan eraildako emakumeak estatuan. 2003 urtetik biktima kopurua zenbatzen hasi zenetik hildako gehien batu dituen hilabetea izan da. 2022 urtean osotara 59 izan dira eta Nafarroako parlamentuak indarkeria matxistaren aurkako jarrera irmoa erakutsi du, baita elkartasuna adierazi emakumeekin. Emakumeak kongresua egingo dute urtarrilaren 17tik 20ra Bilbon. Emakumeen ikusgarritasunaren eta berdintasunaren alde eginiko borroka feminista aldarrikatuko dute 3 eguneko programaren bidez ikusi. Nafarroara salto 1969tik 2015 arte izandako tortura kasuak jasotzen dituen txostena eman dio Kriminologiaren Euskal Institutuak Nafarroako gobernuari. Txostenaren arabera, 1969tik 2015 bitartean 676 pertsonak salatu dute torturak eta bestelako tratu txarrak jasan dituztela Nafarroan.
Nazioartean, 2021ko urtarrilaren 6an Ameriketako Estatu Batuetan izan zen eta 2023ko urtarrilaren 8an Brasilen. Jair Bolsonaro Brasilgo presidente ohiaren ehunka jarraitzailek Brasilgo kongresu hartu dute. Brasilian Luis Ignacio da Silva Lula presidentearen aurka egiten ari ziren manifestazio bat kongresura iritsi zen atzo. Han poliziaren hesia gainditu eta eraikinera sartu ziren manifestariek ez dute Lularen garaipena onartzen eta haren aurkako esku hartzen militar bat eskatzen dute. Zurine Rodriguezek eman dizkigu xehetasunak eguerdiko magazinean, entzun. Testuingurua ulertzeko, nola heldu gara puntu honetara, zer gertatu da? Bueno, atzoka ulertzeko, nik uste lehenago ulertu behar dugula azken 2 hilabetetan zer gertatu den. Gogora ezagun orain dela 2 hilabete, Brasilen hauteskundeak egon zirela, eta bertan Lula da Silvak hauteskundeak irabazi zituela boto nahikorekin. Behin irabazita Bolsonarok, eta oso importantea da, ez du inoiz Lularen garaipena errekonozitu, are gehiago, Brasiletik funda eta Estatu Batuetan dago momentu enten. Pasaden astean Lula da Silvak presidentzia hartu zuen, eta Jair Bolsonarok eman behar zion pasua eta zion eman. Beraz, bere adversarioa ez du errekonozitu. Aldi berean ere, behin Lula da Silvak irabazi zuenean, Bolsonaroren jarratzaileek, Brasileko kuartel militarretan jarri ziren, atrintzeratu ziren, eta estatu kolpe bat eskatzen zuten. Hau da, ez zuten errekonozitzen Lularen garaipena, eta eskatzen zioten boterari kontra egitea, Testuinguru hau ikusita, zeuden santzuak atzo gertatutakoa gertatzeko aukera bazegoela, Eta zergatik gertatutzen atzo? Aldagai askoren gatik, Batetik, Lula da Silva Brasiliatik kanpo zegoelako batetik, polizia bera, ez zuelako espero eta orduan indar militarrek mugimendu horiek egiteko aukera izan zituzten, eta gainera, momentu honetan Brasilen udara eta kongresua eta beste potereak inabilak dira, orduan sartzeko aukera gehiago badaude, Beraz, atzo ikusi genuen nahi, tantan Bolsonaroren jarraitzaileak, estatu kolpe baten saiakera egiten. Eta oso importantia da, gogoratzea, bertan ere Bolsonaroren semea bazegoela. Beraz, hori erakusten digu argi eta garbi Bolsonarismoren jarraitzaileen poterea kontelatuko. Naiz eta gaurkoan ere Bolsonaro gertatutakoarekin aldendu nahi izan duen, era oso epel batean ere hori ezatekoa, baina gertatutakoari heltzen jarraitzeko, zer esango zenuke, zeintzuk izan dira estatu kolpe saiakera hau bultzatu duten osagaiak? Osagai asko daude, nik uste dut batetik ez Bolsonarok bere potere guztia, bere mandatu guztia, fascismoz beteriko diskurtzotaz gauzatu induela, behin baino gehiagotan instituzionalidadearen kontra egin du, instituzioak ez dute zertarako balio, politikariak ez dute zertarako balio, hortaz berak horto den, eta hainbat neurri zehatzak ahalbidetu izan ditu, justuki fascismoaren gorakada hori indartzeko, armen legalizazioa, eliza eklesiastikoei diru eman, militarrei diru eman baita, eta horrelako gauzak eginda, giro bat sortu du, justuki instituzionalidadearen kontrako egiten duena, fascismoaren alde egiten duena. Trumpek bezalaxe egin zuenean bere momentuan, baina hemen, ezberdintasuna nabarmena da, Trumpek bera badaukala lidergo espezifiko bat, eta Bolsonaroaren inguruan klan oso bat sortzen da, klan finantziero bat, klan ekonomiko bat, klan familiarra, laguntzen duena, behin Jair Bolsonaro podera utzita, bolsonarismoa oraindikan status quoaren kontrola izaten segitzen duela, Beraz, bai jundaia Jair Bolsonaro, baina bolsonarismoa oraindikan ez du boterea ez du boteraren kontra egin, eta horregatik dakate indar asko, asko destruitu du Bolsonarok, eta orduan Lulak erronka handi dauke momentuan. Zuk zeuk ere aipatu duzu eta azken orduotan paralelismoak ez dira gutxi izan, ez da Kapitolioko erasoarekin konparatuta, atzokoan Brasilen gertatutakoa. Uste duzu tendentzia global bati buruz ari garela?
Bueno, ikusi duguna eta ez da bakarriken estatu batuetan, gogora dezagun ere Venezuelan Guaidok alako antzerako gauza bat ere entzula, Bolivian ere hortze daukagu Janine Añez ere bere momentuan, estatu kolpe saiakera bat entzula, Perun ere badaukagu adibidez. Beraz, bai esango nuke, ez dakit tendentzia global bat den edo estrategia global bat den, hemen ikusten ari gara, ultraeskuinarrak, fascismoak erabiltzen ari dela teknika oso zehatz bat, hori da, estatu kolpeen teknika, Alegia, hartzen du instituzionaliaren kontrako jarrera bat, Instituzioak nik ez baditut neure ganatzen, orduan, instituzioak ez dituzte zilegitasuna, orduan nik instituzioen kontra egin dezaket, eta instituzio eta potere demokratikoaren kontra egin dezaket, beraz, bai, esan genezaken, eta ez bakarrik Amerika Latinan, baizik eta ere Europan, horrelakoak ikusi dezakegu beste modu batez eta beste faktore batzuekin kontutan hartuta, baina gogora dezagun adibidez Espainian potere judizialarekin azken astetan gertatu den guzti hori, eta nahiko aldagaik salbatzen ezberdintasunak, baina nahiko aldagai antzerakoak dituzte. Beraz, bai, nik uste tendentzia global bat dela. Beraz, plantatzen den galderetako bat da, Brasilen bertan, hemendik aurrera, ea zen nolako ondorioak ekarriko dituen honek Lularen gobernu hasi berrian, baina nazioartean ere, nola aurre egin erabateratu batean ultraeskuinari, horrelako estrategien aurrean? Bueno, nik uste hori dela klabeaen galderarik, galdera, Nik ez dakat erantzuna, baina bai esango nuke hemen erratzen ari garela tiroan, eta, bai globalki ari gara ikusten antagoniko bezala, edo bi proiektu politiko antagoniko bezala, ultraeskuinaren proiektu politikoa batetik, eta gero beste proiektu politiko guztik. Eta hau da, nik uste, min asko egiten ari diguna. Ez dira bi proiektu antagoniko, ez dira bi proiektu politiko antagonikoak, ez dira demokrazia eta da fascismo. Eta nik uste dut hau da asaldu behar duguna, Apostua demokraziaren alde egin behar da, demokrazia hori gauzatu daitezke mila moduz, baina bestea da fanatismoa, bestea da ultraeskuinara, bestea da fascismoa, Beraz, hortarako nola egin aurre fascismoari? Demokraziarekin. Nola gauzatzen da demokrazia? Instituzio. Bitartez, gizarte zibil indartzu baten bitartez eta eskubideen urraketaren kontraren bitartez. Zaila da bai, baina ez dago beste alternatibarik, historikoki badaukagulako ere buruan fascismoak zer ekarri digun, Orduan nik uste oso momentu sensible batean gaudela. Hala ere, Brasilekin bai esan behar da, eta nik honekin oso tematia naiz, Brasilen Lula irabazi du, eta boto askorekin irabazi du, Beraz, hori esan nahi digu, Brasilgo gizarteak fascismoaren kontra egin dula, eta fascismoa paralizatu egin dula. Atzo ikusi genuena oso larria da, oso arriskutsua da, baina oro har Brasil aldaketa bat nahi du, eta aldaketaren alde, eta demokraziaren alde egin du. Orain, demokrazia hori gauzatu, elikatu eta egikeratu behar. Maiatzeko udal hauteskundeetan UPNek Cristina Ibarrola aurkeztuko du Iruñean alkategai. Hala iragarri du Enrique Maia azken 4 urtetako alkateak berriro ez dela aurkeztuko esateko egin duen agerraldian. Ibarrola parlamentaria da orain eta Osasunbideako zuzendaria izan zen, zenbait iturrik Esparzaren gertukoa dela diote eta Ibarrolaz Maiak esan du ongi ezagutzen duela Iruñean. Nafarroako Unibertsitatean medikuntzan lizentziatu zen Ibarrola eta familia medikuntzan espezializatu zen, osasungintzako kudeaketa master bat dauka besteak beste eta Nafarroako ospitaleko larrialdi zerbitzuan eta lehen arretan egin du lan. Eta Nafarroatik mugitu gabe, 1976an, Jurramendin gertatutako hilketak alderdi karlistaren aurkako estatu plana izan zen, edo behintzat hala azaldu du alderdi karlistak gaur Iruñean eskainitako prentzaurreko batean. Orain arte, ezagututako bertsio ofizialaren arabera, karlismoaren bi hegalen arteko, anaien arteko borroka izan zen, baina iturri anonimo batek alderdi karlistari eskainitako dokumentu berri batzuen arabera, Jurramendin gertatutako hilketak eta liskarrak alderdi karlistaren aurkako estatu plana izan zen. Iturriak oraingoz bere anonimotasuna gorde nahi duenak, Fraga eta gaur egungo errege emeritua jartzen ditu erdigunean. Montejurra. 2 muertos y varios heridos se van a producir ese domingo 9 de mayo.
esta vez en la tradicional conmemoración que cada año recuerda en la cumbre del Monte Jurra, cercano a Estella. Una de las victorias se dirige a Flama. El Partido Carlista quiere dejar muy claro que la violencia ejercida para su eliminación, decidida en las más altas instancias del poder y realizada a través de las denominadas cloacas del Estado, ha sido una constante. En estos momentos estamos en condiciones de poder demostrarlo, con documentación muy delicada que implica a 3 ministerios del gobierno Arias Navarro y el rey emérito. Kultura arlora salto, ertzainak taldeko azken kontzertuak 11.000 pertsona baino gehiago bildu zituen pasaden ostiralean Gasteizen. Ertzainak 80ko hamarkadan jaiotzen ikusi zuen hiri berean bere azken kontzertua eskaini zuen urtarrilaren 6an. 1978an sortu zen taldea eta Gasteizen hasi zuen bere ibilbidea 1983 urtera arte. Handik aurrera taldeko kideek noizbehinkako emanaldiak eskaini dituzte. Tito Aldamaren omenaldia edo 2019an egin zituzten kontzertuak besteak beste. Hala ere, taldeko kideek zenbait lan egin dituzte banatuta. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitor Menaozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain berreskuratu dituzte. Abenduan Beken eta urtarrilean Gasteizen ezarritako karpa berezi batean. Kontzertu hauetan Txampi bateria jotzaileak ere parte hartu du. Azken agure alde izenburupean ertzainak taldeak agur esan zien betiko agertokiei, izan ere 11.000 pertsona baino gehiago bildu zituen azkeneko kontzertuak. Gainera ekitaldi berezia izan zen. Beste 15 artistak parte hartu zuten ertzainak taldearen azken kontzertuan. Gauzak horrela Gasteiz bihurtu da ertzainak taldearen hasiera eta amaiera. Etxarriko sarek eta herriko presoen senide eta lagunek antolatzen duten jaialdiak 8 urte beteko ditu. Espetxe politikak sortzen duen sufrimendu eta zama guztia musika bidez arintzeko helburuarekin jaio zen Zama Doinuz arindu ekimena. Jaialditik ospe eta izen handiko musikariak, taldeak eta artistak pasa dira. 2023ko urtarrilaren 15ean izango da hitzordua Etxarri Aranatzen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Bihar arte.